Kaixo, Ainhoa naiz eta GeoGebrako ikastaroan egindako proiektua azaldu nahi dizuet. Zuzena eta ekuazio linealen sistemak landuko ditute proiektu honetan eta GeoGebrako liburua aparte, ariketa zerrendatxo bat egin dut. Bi kapitulutan banatu dut liburua, batetik zuzena lantzeko ariketak, zuzenaren ekuazio esplizitua eta bestetik ekuazio linealen sistemak lantzekoa. Eta gero bariketa atal bakoitzari, ba bere ariketa jarri diot. Orduan, has gaitezen zuzenaren ataletik, ez? Eta lehenengo ariketa edo proposatzen dudan lehenengo ariketa da, ez? Ba, bi puntu jarriz zuzena irudikatzea eta zuzenaren ekuazioa jasotzea, zuzenaren ekuazioaren adierazpen orokorra jabetzeko, ba besterik gabe. Orduan, behin familiarizatu garela zuzenaren ekuazioarekin, ez? Zuzenaren M parametroa, hau da malda, zer den ikusiko dugu. Ez? Horretarako bi puntu ematen dizkiet eta apuntatzen joan beharko dira alde larrosa eta alde berdeko balioak. Eta gero malda negatiboa den kasuetan, ez, ikurra aldatu beharko diete adierazpen hauei. Ez? Honekin lortu nahi dudana da ikasleek maldaren adierazpena ondorioztatzea. Behin maldaren adierazpena ondorioztatu dutela, ez ba, galderatxo batzuk planteatzen dizkiet. Da ba, nolakoa da zuzena malda positiboa denean, negatiboa, zero, ez? Malda jakin bat izateko eta puntu batetik abiatuta aber non irudikatu behar duten hurrengo puntua, ez? Eta horrelako galderak planteatzen dizkiet ariketa honetan. Behin M parametroa jakinda edo ikusita, ez? Ba, B parametroa azaltzera pasatuko ginateke, azaltzera edo ondorioztatzera, ez? Eta beraiek ariketa hau beteta jabetu behar dira, ba, B parametroa ohi eta zuzenaren arteko ebaki puntua dela. Ez? Ebaki puntuaren i balioa. Orduan, M eta B ezagunak direlarik, ez? Ba, ematen diedana da zuzenaren ekuazio bat eta beraiek zuzenetik abiatuta, ez? Puntuak irudikatu beharko dituzte. Ez? A ber, adibidez, bigarren honetan, B2, orduan beraiek 0,2 puntua irudikatu beharko dute, eta malda minus irukoa izateko, ez? B puntua, A puntutik, ez? Ba, unitate bat eskuinera eta iru beratz egin beharko dute. Ez? Eta gero egiaztatu beraiek irudikatutako zuzena eta hasieran emandakoa baliokideak direla. Orduan zuzenaren atala bukatuta, ba, ekuazio linealen sistemak ebastera joango lirateke. Atal honetan proposatzen dizkiet hiru sistema, batean soluzio bakarrekoa, urrengoa, lehenengo orduan esan dudan bezala, soluzio bakarrekoa, urrengoa soluziorik ez duena, ez? Soluziorik ez duena, eta hirugarrena, ez, ba infinitu soluzio dituena, ez, hemen agertzen zaie, ez, beraiei soluzioa eta eskatzen diedana da lehenengo eskuz, hau da berdinketaz ebasteko
eta gero GeoGebrarekin egiaztatzeko, ez, geometrikoki zer gertatu den beraiek ikusi ahal izateko. Ez? Eta gero bukatzeko ba hiru galdera planteatzen dizkiet, aber zuzenak nolakoak diren soluzioa puntu bakar badenean, soluziorik ez egoteak zer esan nahi duen, eta bukatzeko ba infinitu soluzio egoteak zer esan nahi duen. Eta hori ba M eta B parametroekin erlazionatzeko ere eskatzen diet.